Kaixo, ongi etorria. Orain ikusiko dugu poligono erregularren ezaugarriak zeintzu diren. Jakingo duzute poligono erregularrak alde eta angelu guztiak berdiak dituztela. Orain elementuak zeintzu dira. Lehenengo jakin behar duzute erpinak zeintzu diren. Hemen daude erpinak. Bi alde elkartzen diren puntuak. Bestetik, erpinetik zentrora doan zuzenkiaren izena erradioa da. Eta zergatik hemen zirkunferentzi bat dagoelako. Erpin guztiak elkartzen dituena. Poligono erregular bat zirkunferentziaren barruan sartu daiteke. Hemen ikusten dezuen bezala. Horregatik, adibidez, kasu honetan, erpin guztiak nun daude zirkunferentzian kokatzen dira. Horregatik esaten da, zentrotik erpinera doan marrori erradioa dela. Hori da bere izena. Hemen apotema dugu gorriz. Eta zer da? Aldearen erditik zuta bat zentrora doana. Bestetik aldea. Aldea da bi erpinak elkartzen dituen zuzenkia. Hemen 5 alde daude. Eta gero dugu zentroa. Zentroa zer dago? Erpin guztietatik distantzi berdinera. Hori elementuak. Bestetik, jakin behar dezute, bi motatako angeluak daudela. Batetik angelu zentrala, bi erradioak eratutako angelua, adibidez. Hemen zentrotik erpinontara doa zuzenki bat, hemendik onera, hauei erradioa deitzen diegu, eta bi erradioen artean horri deitzen zaio angelu zentrala. Nola kalkulatzen da hau? Egiten da, 360, hemen azaltzen den bezala, buelta osoa delako, zati zenbat alde. Horran, honek zenbat alde ditu? 5. Orduan egin beharko genuke 360 zati 5. Eta emango liguke angelu honen balioa. Barruko angeluaren zat, hori ikasia dugu lehendik, nola kalkulatzen da? Bi aldek eratutako angelua, adibidez hau. Hau da alde bat, hau da beste aldea. Hori kalkulatzen da erantara. 180 bider alde kopurua kenbi. Horran egin behar dugu. Zenbat alde ditu? 5. Kenbi, 3. Egin beharko nuke 180 bider 3. Eta gero zati zenbat? 5 daudelako, zati 5.